Lotxarik gabe bizitzeko moduko mutilak diren. Hor batxat, deudu, amabitan bat iroetan jarri egiten, ez batxoten, Axel nabarmen izan duen, pelotak errotik gara, guain artean galtzen zituen pelotak galdituen, eta, bueno, nabareko damazpita uzet amabit arrotik gara, o emezortzi, zeno perreze paraleko ikustea, tanto amaitu zinen galdituen. Patrick in front? Jota azian, tanto guzti. Aurrian, Mexikarra tanto gehiago egiten dute, paraleko gero. Izquierdo, man. Shannon don't slow enough today. Oh, yeah? Berak, bere buruari zet. Atzerako berri duela. The back of it. They said they live a long way from the court, and you only go to practice once a week. Really? Yeah, it's great. There's 2,000 miles. Du berri. Berari. Ini apa? Skinnes. Sekarang berduku. Bera sekarang satu. Awal mulai. Sekarang Liartek. Erabain. Oh, man. Vale. Emeretzi. Eta amabos. $18 to 15. Ya. Huh? Oh, yeah, I see that. Asko. Yeah, Javier, berak. good. Arrazotik kanpora, inongo zalantzaria kanpora zen. Hor dituzuen, iparraldekoak, beraien lagunak animatu diri, eta mexikarrek ere garaipena lortu nahi dute. Duela 8 egun, hemen elkarrek ikusteko aukera izan genuen. Orduan, gure zalantzapak genituen ea pilotaleko honetan zer moduz egin zitekeen pilotan, berezi xamarra zela aipatzen zenuen Iñaki Batizbat zoru aldetik. 3 partido jugatu eta gero ze impresio. There's Jose Luis, the Mexican. Remember that party we went to, that lawyer? Yeah, I recognize him. He's a coach, huh? He's a federation. He's a Mexican federation. Tell the gate for that fucking scared me. Bring it back in the trap. Holy shit. Patrick can hit, huh? Hala epatzen genuen, hor zoruan zerbait pasta sintetiko bat izala edo pintura sintetiko bat izala eman diotela eta hankak bintzat ondo hiltzen direla, horrez dago ditut pilotari txilipotzeka egarratzeta. Pilotako hori ditu, zultzea bat oso ondo izatzea eta oidentaka hori dela. There you go. Pilotak asko gomentzen du, baina zu erretxik bizitza. Amasei eta emeretzi, pilota jaisten duenean. Naiz eta ezkerralde hortara bidali. Ondo iskutatzen du. Ezkerra horman itxetxirik, utzirik pilota berak. Berra. Horra, oso du indarra hondik emanez. Baina, behar den lekoan jarri bai. Pin right against the wall. Ondo egiten duen, muitze zaionia Niko gogorra, egarri Niko gogorra ditu eta ikustea pixka mugitze benean. It's kind of nice. I can get a lot of good stuff. Bastante Like this. errezatzen dura. On television, you can record Amasei it. eta emeretzi. It's not that great, but at least I got it. Got a record of it. Puntu berria, ondo garen du. Eta arraza jarri ez gainera. Alfonso Izquierdori. Iria, ondo orain. Eraman.
izquierdo, nor baino nor. Good hit. Oso aukera, zabalera, Iriartek eraman, eskarra idez, minik eginez, Distrito Federaleko horrelariak. Garrezela gozar, hor. Ondia da metodero horrek. Esekarek eraman. They just keep attacking back, huh? They play pretty conservative too. They don't want to make any mistakes. He can still hit the ball though, huh? As long as his partner helps him out a lot, he can hit. Ben Patrick's left-handed, but he hit either hand. Izquierdo. Aquí ere botean. Aquí ere botean. Mardoseko. Horrelari. Ez ezker ezan Iriartek eskuia onaldu, ezkerra eskertizuteko ikutu duten egun bai. Horrela ikutu batzuk eskuia egin, egotu bazen, joan ezik egiten du. Berria. Aztertu egin zaio pilota Alfonso izquierdori. Izuzan. Nunbaiten amaitu behar dutantoak eta hortxe bilatu du amaiera. Ikurtu ezagun. Makina bat horlako eraman ditu baina pilota aztertu egin da zazpigarren kuadro pare hortan hortxe duzue ohiko posturaz eramaten du. He took the empuño of his left. Oso postura berezian lehen 3 bola hortxeak eraman ditu baina hau ezein 20 eta 16. Atera du Iriarte. Damn. How you doing with the left? Bai, bizera dira, bilotz ondikoa dira, min hartuko dugu badu ere, ala ere ez diote barkatzen. Nik hartu egiten komentzatu dira. Gora joan daiteke, ez. Trabatxoa ere egin dute mundi izquierdo ditu berriari, baina arazo dira gabe, tanto egin nahi du berak. Eta buruan jodu horri, garrez jugatu behar duela tanto hori, Iriartera minik ez, barkamen eskatu dio berak. Gainera txaloak jokaldi honetan, partidu honetan, eta orokorrean txapelketan ikusten ari garen kiroltasunari eskenitakoak. Horra, ikusi zazuen nun jarri duen Daniel Mutuberriak pilota. Hortxe, azkenengo losan, baina ez du txaparik ikutu, gero bluan jodu mexikarrak Iriart, garriz
pilota martxan eta markagailuak lehen bezala hasi, 20 eta 16 iparraldeko lan. Horixe egiten duen do, egin ditu berriak. Bizkarrelako horiek. Horgarren pilotaka jarraian, denak aztartu horietakoak. Bizkarra zolokari, pilotariak sarri izaten du abide hori. Gora baztartu hori eskarrak ondo egiten dutean. Ditu berriak oso egiten du, ezkerrean. Eta partidu gontan atzolai mexikarrak asko horitu, zuzkigarren eta horiek. Ezkerrakin, mutu berria beti oso ondo amatzen dio. Amaitu ezin, izquierdo. Partidua azitan klasifikoa, tantua amaitu zin, eta Horot asko dake, amaitzeko, ezin amaitu da dute, beti arriskatu nizko egiten, eta hor oso zangan kantu bukatzen. Ikusi egin dute, arreskatu gabe ere, aurretik doazela eta osta eta horrela bada ere, partidu irabat ezaketela, hau nik uste dut finalera heldu eta patate xinta eginda konforme izango duela, gainera, lasaitasun horrek konfiantza ematen du eta konfiantzaz edozein irabat ezake partidua, hori arte dutela, ea amaitzen duen, ez da hori ere, izquierda. Irabazi da baldu, uste dut hau daudean, arki mugitu lado. Bai, palizta handia, Laroi minutu egin pelotan, gatu egin gabe, jotako gainetik, eta larun batako palita hori zintzen eta arretzen hau da iparrandekoak ez du da, iriartek ez du da, intentutu egiten ezaren jo, eta pentsatu egiten. Azkenean, And the front guy hit it out. Bai, agian, finalera heltzen badira, itxura guztia du, helduko direla, ez bezala oraindik ziurtatu baina itxura guztia du. Orduan, zakit, lasaiago gongo dira, eta agian horixe izango die Gabi Urrutiak ere. Bueno, behin lau edo bostan batzetik jarriko balira, areskatzeko eta partidua dokore bihurtzeko. Trinketean, askoz ere azpiegitura hobeagoa dago iparraldean, pilotaetik gehiago aritzen dira eta ondorioz, segurazki berak izango dira jaun eta jabe trinketeko horietan, hegoaldean alderantziz gertatzen da, eskerparetako asko dago, pilotari asko dago, eta eskuarki hegoaldeko entzat beharko luke urrezko dominak. Hemen ez dago, Iñaki, milagrorik ez dago. Lantzen badira gauzak, federazio aldetik, umeetatik azera gauzak ondo egiten badira, fruitua jaso egiten dira, eta bestela, jai. Bai, guk egualdian tinkatik ez dakit egiterik, ez? Orduan, mutiak jartzen betezu, gauza egiten, ez da, kompetitzerik, ez da partidu ez da duten, orduan, kandiak piskara itzen mundial eta gota piskara partantzen da, atera du Iriartek bere azken zakea, izquierdo ondo erantzun, mutu berriak. Aukera, atzera, baztertu egin dira eta bukatu. 22 eta 16, amaitu da bigarren finalerdia, esperotzen bezala, usteak betez, finalean, larun batean, iparralde eta hegoaldeko ordezkariak izango ditugu, eta hegoaldekoen ardura nagusia eramango duena, bere laguntza eskertu beharrean garen, Iñaki Goikotxea. Iñaki, suerte izan dezazuela, irabazik naiz galdu partidu polita eskain diezaguzuela,
eta eskerrik asko zure komentario horretatik, gure ondoan izateagatik. Ez du binera ingo ditu, eta, bueno, egun kanpura bara betu dute partidua azkarra bugatuko duela. Erki, eskerrik asko Iñaki Goikoetxeari, eta eskerrik asko zuei ere, Euskal Telebistaren ikusentzule hori, zuen gustokoa izango zelakoan partidua, ondo segi, eta segi telebista aurrean, oraindik hainbat semifinal eta finalak eskainiko dizkizuegu ere. Eta, besterik gabe, eskerrik asko esan bezala, hurrengo batera arte.